Uemak, Udalerri Euskaldunen mankomunitateak, udaberri honetan Euskaldun orok parean dugun aur gazte edo zeini lehenbiziko hitza euskeraz egitea du helburu eta ekimen horri buruz hitz egitera dator Uemako kide bat. Biba, Eneritz Maiz! Euskara. Kaixo Eneritz, arratsaldeon. Arratsaldeon Eneritz, ongi etorri. Gonbidapenak. Eneritz, eta urtero kanpaina honetan talde bat izaten da protagonista, ezta? Zein da aurtengo taldea? Urten kanpaina atzeratu behar izan dugu hilabetez, martxorako geneukan aurre ikusita, baina ahaztu zitzaigun korrikaren urtea zela, eta hori baliatuz, nolabait, aitortza bat egin nahi izan diegu euskara ikasten ari diren eta jatorri atzerritarra duten pertsona horiei. Beraz, kanpotik etorriak, baina euskaldunak nola ez baita ere, euskara ikasten ari direlako, ezta? Hori da, eta guk euskaldun izateko eskubidea ere aitortu nahi diegu eta beraiek ere euskara ikasteko pausoa ematen duten horretan eta gure herrietan bizi direnez, beraiek ere euskalduntzat hartu beharko genituzke. Eta kanpaina honen helburu edo zeu nahi duzuna da lehenbiziko hitza, beraiei zuzendu behar diegun lehenbiziko hitza euskeraz izatea. Badirudi hau ez dela berria, lehenbiziko hitza euskeraz, urteak dira entzuten dugula, baina kosta egiten zaigu, ezta? Bai, eta gero eta gehiago nik uste dut, errezago alboratzen dugula euskera, eta parean ditugunak, gero eta anitzagoak dira. Aurre iritzi asko ditugu oraindik ere euskaldunok, eta ez dakit, azalaren kolorea edo itxura edo dana alakoa dela eta euskaldunok joera dugu zuzenean gaztelaniaz hitz egiteko pertsona horiei, eta euskaldunoi zuzendutako kanpaina da. Hau da, nolabait, euskaldunok gara begirada aldatu behar dugunak, eta pertsona guzti horiei, lehenengo hitza eta hurrengoak ere euskaraz egiteko saiakera egin beharko genuke, beraiek ere, askotan nork ez du ez ustekoa jaso, edozein tokietan, gaztelaniaz zerbait eskatu edo esan, eta parekoak ustegabean euskaraz erantzutea ez. Eta hori ere, hurrengo urteetan gero eta gehiago gertatuko zaigu, gero eta gazte eta aur gehiago ditugu eta baita heldu ere, eta... Bai, eta ikuspegi aldaketa esan duzu, egia da askotan entzun izan dugula, ezta? Norbaiti agian euskaraz egiten baldin badiogu, edo gure artean euskaraz egiten baldin badugu, ate batzuk isten dizkiegula beste, baina ez alda batzutan alderantzizko, agian euskararen eta gure kulturaren ateak zabaltzen dizkiegu pertsona horiei. Bai, noski, guk euskara eskaini egin behar diegu eta horrekin erakusten diegu baita eta batipat Uemaren herrietan, Arnasgune eta udalerri euskaldun diren horietan euskaraz bizi garela, euskarak ze balioa duen gure herrietan eta euskarara gerturatzeak edo pauso hori emateak balio erantsi bat baduela gure herrietan. Gonbidapen bada, ez da, lehenbiziko hitza euskeraz egiten baldin badiegu eta pertsona hori euskaraz ikasten ari baldin bada, beretzat ere gonbidapen bada, saiatuko naiz. Berak emanita aukera eta ni saiatu egingo naiz. Batzuk hasi berriak dira, pazientzia eduki behar dugu, zentzu horretan, beraiei ere denbora bat eman behar zaie. Baina beste askok, zuek eta nik bezala hitz egiten dute euskaraz, eta euskaraz hitz egin beharko genuke natural eta beste edozein pertsonekin moduan, ez? Eneritz, aurtengo kanpaina honek baitu protagonista batzuk eta bideotxo batzuk bidali nahi izan dizkigute, ikusitzago. Kaixo, Hamida naiz, Argeliakoa naiz, eta Zumaian bizi naiz. Eta euskara ikasten ari naiz. Ni Bonabi naiz, Filipinaetakoa naiz, eta 7 urte daramatzat ikastiketan bizitzen. Kaixo, ni Jon Brian naiz, eta Kolonbiakoa naiz, eta orain seguran bizi naiz. Ni Kauria naiz, ni Saharakoa naiz, 2008tik Igorren bizi naiz, eta pozik hemen. Kaixo, ni Paula naiz, Portugalkoa naiz, eta Ondarrun orain bizi naiz. Hemen bizitzea, hobia da hemengo hezkuntza ikastea. Euskara ikasten ari naiz, bertako jendearekin hitz egin nahi dudalako. Euskaraz ikasten ari naiz, AEkan, nire lanerako oso garrantzitsua delako. Lehen handiz entzuten nuena euskaraz, sentitu jakin min
ikasteko. Hezkuntza oso garrantzitsua da, Euskara Euskal Herrian integratzeko. Gu ere euskara gara. Egin nereki ere euskaraz. Beraiek ere euskara gara, zenbat lezio, zenbat gauza eder esaten dizkiguten, ezta? Eta beraiek konturatzen dira horretaz gainera. Gu konturatu beharko genuke gehiagotan. Bai, eta aitortza hori egina izan diegu, ez? Kanpaina honetan, bereziki euskara ikasteko apustu hori edo erronka hori egin dutenai, batzuk jada euskaraz bizi dira edo, eta beste batzuk alegin horretan daude, eta bai, ja galdera aztu zait. Gu konturatu behar, beraiek konturatzen dira, euskara ze importantea den eta ze beharrezko den herri honetan, eta askotan gu ez garela konturatzen, beraiek konturatu direla, ezta? Hori, bideak irekita egon behar duela bi aldetatik. Bai, hori da. Eneritz, bakoitzarekin oso okerrez badimanago bideotxo bat ere grabatu duzu, nun ikusi ditzakegu? Guztiak tantaz-tanta, esango dugu kanpaina ez dela kadukatzen eta ez dela kadukatuko hurrengo urte luzeetan ere ziurrenik gogorarazi beharko zaigulako euskaldunoi parean ditugun horiek edo eta datozen guzti horiek euskaldun nahiera. Baina eta tantaka igotzen joango gara, bakoitzarekin egin den bideoa UEMako web horrian eta sare sozialetan, eta gero esan behar da, UEMA 120 udalek osatzen dutela, eta udal guzti horiei ere bidaltzen zaiela bai bideoa eta bai kartelak eta esku horriak eta orduan 120 herri horiek ere, batzuk behintzat zabalduko dute. Hori apuntatuko du, lehenengo hitza euskaraz edonori, aurrean dagoela ere, jarraitu ezagun horretan. Hori da. Bai euskarari orduan, ezta? Bai, noski. Alden guztietan. Eta toki guztietan. Erakutsi behar dugu, bai. Eneritz maiz, eskerrik asko, UEMatik, ongi izan. Eskerrik asko etortzeatik. Ondo segi. Gozen, Xabi! Bai, egia da, lehenbiziko hitza euskaraz egitearena aspaldiko kontua da, Imanol, noiztik ari gara hau esaten, ezta? Baina, berak esan duena interesgarria izan da, gero eta gehiago kostatzen zaigula anistasuna gero eta handiagoa delako, eta aukera gehiago ikusten ditugulako atzera egiteko, horretan behintzat. Bai, eta askotan sufritu ere sufritzen dugulako, euskaraz astea, euskarari eustea, bada alegina ulertzen ez duen horrekiko, baina baita ere, gure nortasuna, gure izaera, gure hizkuntza, opari emateko ere aukera bat ere bada. Alegina eskatzen du, indarra eskatzen du, ez da, astelen guztiak ez dira berdinak izatea, batzutan indar gehiagorekin da bestan gutxiagorekin esnatzen gara, baina lehenengo hitza euskeraz izateak egundoko indarra ematen dio elkarrizketari eta nortasun bat ere ematen dio. Bai, eta Garbine, aurre iritzietan oinarritzen gara azken finean, ezta? Bai, nahi kostatzen zait, ikusten badet, itxuraz kanpoko persona dela, kostatzen zait, egia esan, ez zait bururatzen, ez datorkit, baina ohitura kontua da. Egia esan, aurre iritziak kanpoan utzi behar ditugu, eta batez ere ohitu, zer erresa da, egun hone, arratsalde hone edo barkatu edo mesedez, edo zeini zuzentzen bazara, kalean edo ez dakit nun, horrelako hitzakin nahikoa da, hasteko hasi badaiteke euskeraz eta bestela seitun esango dizu ez da, esango diate, ez dakit, ezin dut, por favor, ez dakit zer erantzungo diate. Baina bai, erreza da, ez da zergatikan elkarrizketa luzea hasi behar, baizik eta taka jarri puntu hori. Irriparre batekin berdin badu hobeto. Bai, eta eskuz ere bai, okinaren gaina joan dagoan, bi hogita, eta pixkanak ez, eta koste egiten den bai. Ederki jarraituko dugu horretan. Jarraituko